Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Inurrien antzera, txipi-txapa aurrera. DBH-ko laugarren maila gainditu berri dute, eta etorkizuneko ikasketak aukeratu behar orain. Peru eta Xarif elkarrekin informatika ziklo bat egitekoak izan dira. Baina azkenean, asmoak asmo, dena joan zaie pikutara. Solasaldiaren ondoren, hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Xarif, hemenago, non sartu zara ba? Esan nizun ba, lehen guzubikiak zaindu behar izaten ditudala harik eta osaba etzera aldu arte. Egunero zaindu behar dituzu? Gogoratu, aste hau baino ez daukagu matrikula egiteko. Gogoratzeko diozu. Begira, Peru, hori aipatu nahi nizun. Ez dakizu gure etzeko giroa nolakoa den aspaldion. Ama, isildu barik dabil, ea nola egingo dudan ziklo hori. Atera ditudan notekin, batzilerra egin behar dudala eta batzilerra egin behar dudala. Azken lau ikasturteotan aurten baino ez ditugu ikasgai guztia gainditu. Eta bertan jarraitu nahi duzu? Ez haserretu nirekin, mutil. Noiztik abiltza geroa prestatzen eta nagusitan zer izango asmatzen. Nork esan zuen lehenengo informatika zikloarena? Nork ekin zuen aurre matrikula? Bai, badakit. Baina orain bakarrik ikusten banauzu zer egiteko ni. Papatean dena ezerezean geratu da. Dena doa pikutara. Badakizu nire ama nolakoa den. Estutu eta estutu egiten ditu inguruko guztiak. Beti erabili nau aurrean nota txarrengatik. Eta orain, ez dakit zer daukan buruan. Ez dakit zer naizilakoan dagoen ama. Ba, begira, Xarif. Arrazoi apur bat izango duzu. Lan guztiak egiten saiatu gara. Epeak ia beti bete ditugu. Eta asko ikasi dugu horrela. Egia esan gogorrekin diogu. Nok eta guk. Alde horretatik inork ez digu ezer oparitu. DBH titula guk geuk atera dugu. Bai, horrela da. Baina hain nota honik niretzean ez da sekula sartu. Eta orain, guk pentsatuta genuena, agur, alde batera utzi behar. Amak jada, prest dauka batzilerreko matrikula egiteko behar den dokumentazio guztia. Eta ez dago atzera egiterik. Ama bere barruan kabitu ezinik dabil. Pose soratzen. Familiakoei esan die batzilerra egin ostean erizain izan nahi dudala. Nondik atera ote du hori? Asmatu egiten ditu gauzak benetan. Ba, ikusiko duzu, gure aitari esaten diodanean datorren urtean batzilerrera noala. Ze ni bakarrik enaiz joango ziklo hori egitera. Nire ametsa, biok programatzaile izatea zen. Baina kazetari izan behar badugu ere, izango gara. Edo irakasle. Damututa nago egin dizudanagatik. Baina ahal egin duarren ezin izan dut amarekin ezer egin. Eta zure ametsa utzi eta institutuan jarraituko duzu? Bueno, txikitan futbolari ere izan nahi nuen. Eta polizia, edota aberatsa. Baina ez dut ezer lortu. Orain, lehenengo batzilerra egingo dugu. Eta gero gerokoak. Edo bestela informatika gradua ikasiko dugu eta tailertxo bat zabaldu beharrean multinazional bat sortuko dugu. Edo irakasle izango gara, itzel bizi dira eta. Elkarrizketan, Xarifi esaldi hau entzun diogu. Esan nizun ba, lehen guzubikiak zaindu behar izaten ditudala harik eta osaba etzera aldu arte. Harik eta denbora perpausen marka da. Eta ondoren, aditzak beti darama arte posposizioa. Noiz arte itaunari erantzuten dio. Aditza, batzuetan, jokatuta ageri da, eta aditz jokatuak ene atzizki hartuko du. Adibidez, harik eta irakasleak esaten duen arte, ez dugu liburua erosiko. Dena dela, gehienetan, aditza jokatu gabe erabiltzen da, partizipio hutsa. Harik eta guztiz apurtu arte, ez dut berririk erosiko. Aurrerago, Peruk esamolde hauek darabiltza. Papatean dena ezerezean geratu da. Dena doa pikutara. Zer adierazi gura izan du? Ba, gauzak ez daizkiola atera pentsatzen zuen bezala. Asmoek ez dutela aurrera egingo. Planak zapustu egin zaizkiola, hau da, planek porrot egin dutela. Beste adibide batzuk, astebururako genituen plan guztiak pikutara joan zaizkigu eguraldi txarragatik.
Greba dela eta, gidabaimena ateratzeko asmoa ezerezean geratu zen. Bestalde, Xarifek bere ama dela eta honakoa esan du. Ez dakit zer naizelakoan dagoen ama. Lakoan atzizkia ustea adierazteko erabiltzen da. Esaldi horren parekoa izango litzateke, ez dakit zer naizela uste duen amak? Gehien bat, egon aditzarekin erabiltzen dugu. Adibidez, aberatsak garelakoan daude. Bertan delakoan nago. Horrez gain, elkarrizketan, esamolde hauek ere entzun dizkiogu Xarifi. Ama bere barruan kabitu ezinik dabil. Pose soratzen. Zer adierazten dute? Esamolde horiek ama posposik dagoela adierazten dute. Horien antzekoa da beste hau ere. Praketan sartu ezinik. Adibide batzuk ematearren, ama bere barruan kabitu ezinik dabil alabak nota onak atera dituela eta. Edo, alaba txirrindulari profesionala denetik, gurasoak praketan sartu ezinik dabiltza.